Danok ezagutzen dugu jada Adolfo Carretero epailearen aurpegie. Gizon hau epailea da eta bere epaitegian emakume bat erasotu du. Carretero da Errejonen auzia daraman epailea, badakizue, Errejon eskertiar politikari aliatua. Elisa Mulia aktoreari sexu erasoa egin izana leporatu diotena. Eta epaitegiaren grabaketan zer ikusi dugu, sexu eraso baten biktima bati egindako auzia eta galdeketa. Carreterok infantilizatu, humillatu eta zalantzan ipini du Mulia. Barriro dinot, kasuaren ustezko biktima. Honako galderak entzun behar izan dugu epailearen eskutik. Kuleroak jeitsi zenituen, nola joan zinen Errejonen etxera hain deseroso egonda. Gelditzeko esan zenion, titiak zurrupatu zizkizun. Guzti hau tabernako hizkuntza matxista utzean, noski. Oneri feminismoan emakumearen birbiktimizazioa deitzen dotzegu. Emakumeak eraso matxista bat jasota gero, komesaldegian erasotuak dira barriro. Barrea, kontutan ezartzea, irainak. Akordeu zelan, 2023 garren urtean, Arartekoak salatuta, adingabet bat Gasteizeko komisaldegi baten, udaltzain baten partetik, esaldi hau entzun behar izan zuela. ¿Está segura de que quiere poner la denuncia? Yo creo que no es buena idea. Hau guztia hau eta gero, epaitegira aiegetan badira, horrelako Carreteroak topetan da hori ez. Genero ikuspegi barik, ikuspegi feminista barik eta epaitegi espazio segurua ez izatea arduratzen diren epaileak. Mesua oso argi dago, emakumeantzako ez da justiziarik egongo. Eta bai, Carretero epailea aretora sartzen da esaten, ke pasa makinaz, eta indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak galdekatzen ditu arrautzak hartzen dituen bitartean. Talde polite, indaurie, beste behin, erasotzaile matxista eta justizia.